9:13 ditugu entzuleok. Osakidetzaren zerbitzuarekin lotuta Euskal Autonomia Erkidegoko arartekoan jasotako kexa kopurua, bai 170 hazi zen 2024an eta horien laurdenak pentsa, balen arretako edo espezialisten kontsultetarako hitzorduen itxaronaldiarekin dutela zerikusia. Administrazio publikoen kudeaketarekin lotutakoak dira kexetako asko eta era berean, etxebizitzak noski jarraitzen du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarren kezka nagusien artean. Guzti hauek arartekoaren 2024ko txostenean daude bilduta, badugu zer aletu beraz eta pertsona egokinarekin gainera, gurekin baitugu Manu Lezertu arartekoa. Egunon, mila esker naiz irratia etortzeagatik. Egunon, oi. Esango nuke txosten hartan izatutako kexa eta ezinagon hauek, gaur egungo gizartearen egoeraren isla ere badirela hein batean. Zentzu honetan, kalean bezala, txosten honetan ere, asko hitz egiten da Osakidetzaz. Titularra eman dugu urte batetik bestera, 170 hazi direla Osakidetzari lotutako kexak, batez ere lehen arretako itxaronaldiei lotuta. Zentzu honetan, zein da arartekoak egiten duen balorazioa? Zer esan nahi du kexen gorakada honek? Egunon lehenengo eta guk nabaria izan da igoera, oso nabaria, eta gure ustez erakusten du haserre bat dagoela, kezka handia dagoela gizartean, euskal gizartean. Eta beste alde batetik, osasuna da persona bakoitzak beregan sufritzen duen gehien, ezta? Zu mina badaukazu, zure mina izango da, zuretzako kezka handiena, zelan kendu, zelan ibili, zelan muitu, eta orduan bakoitza bere osasuna defendatzeko erabiltzen dituen tresna guztiak. Eta arartekoari zuzentzen diozu zure kezka, zure sufritzen dituzun atzerapenak, edo tratamentu ezak, edo medikoaren eza, pediatren eza, horrelako kezka asko egon dira. Itxaron zerrendak berriz ere aferaren erdigunean, esan dugun bezala, baina berdina da egoera Osakidetzako alor guztietan, edo itxaron zerrenda irututako kexa hauek, zerbitzu jakin batzuetan ematen dira, adibidez, pediatria aipatu diguzu. Bai, ehundik 25 atzerapenak izan dira, diagnostiko atzerapenak, lehenengo arreta atzerapenak, eta gero espezialisten atzerapenak. Bereziki, arlo batzutan, traumatologia eta oftalmologia izan dira hor ikusi diren atzerapen handienak. Baina, esan behar da, guri datorkigun jendea, personak, kasu larrienak izaten dira. Osea, Osakidetza ondo egin duen kasuetan, pozik dagoen jendeak gure gana ez datoz. Hori ere aipatu behar da, ez? Orduan guk ikusten dugu, egoera larrienak eta horregatik etortzen dira gure gana. Badakigu erpin askoko arazoa dela osasun publikoarena, are gehiago gaur egun, konponbidea noski bakarra ez da. Baina kexa hauek jasota ez dakit, zein da arartekoak egiten dituen gomendioak? Herritarren zerbitzuari dagokionez. Hor, zerbitzu karta bat dago, osasunerako eskubide bat dago, eta orduan hori gogorazten diogu Osakidetzari edo departamentuari, batzutan sailari zuzentzen diogu gure gomendioak, zanez, hau bete behar duzu, derrigorrezkoa da. Eta, mai gainean ipintzen dugu agertzen diren problemak. Eta batzutan, kopuru, maju batean, lortzen dugu arazoa konpontzia. Arazo partikularra, esan nahi du, bakoitzaren atzerapen handi bat egon bada, arartekoa sartzen danean asunto horretan, lortzen dugu gutxitzea edo tratamentua ematea, edo ordaintzea, medikamentuak, botikak ordaintzea, batzutan horrelako arazoak izaten dira ere. Arartekoaren gana jotzen duten
pertsonek jotzu duten azken atea da arartekoarena alegia. Demagun, osakidetzan ari gara, zuregana jo aurretik, zuengana jo aurretik saiatu dira prozesuren bat egiten osakidetzan bertan, ez dakit gobernuaren bitartez? Bai, gainera hori derrigorrezko araua da. Persona bat ezin da etorri arartekoaren gana, administrazioari, kasu honetan osakidetzari, azaldu baino lehen zer gertatzen ari dan. Zara gu gara azken errekursoa. Eta badakizu badagoela zerbitzu bat osakidetzan, pazienteari arreta zerbitzua, pazienteen arreta zerbitzua, eta horra joaten dira jotzen dute jende asko. Baina posik ez daudenean, gero gure gana datoz. Arartekoa da azken arresia esango dugu, ez? Bai. Bueno, batzutan gurekin egon ondoren, baina osasun arloan ez da hainbeste gertatzen. Gurekin egon ondoren, batzuk joaten dira jotzen dute epaitegietara. Ados. Amaitzeko, osasun publikoarekin, txostena argitaratu osteko balorazioan barkatu, osasunaren aldeko Euskal Itunean jarri zenuen azpimarra, biltzen ari da aste hauetan itun hori. Baikor zara itun honek ekar dezakenarekiko osakidetzako osasunaren aldeko Euskal Ituna barkatu? Bueno, ni gobernu berria sartu zenean, berara eskatu nuen bilera bat sailburu berriarekin, Martínez doktorarekin. Eta bilera bat izan genuen, bere taldearekin eta nire taldearekin aztertzen ditugun gure mailen gainean ditugun arazoak. Eta, bueno, 3 orduko bilera izan zen, eta guk ikusi nuen borondate handia elkarrizketaren bitartez konpontzeko lehenengo onartzen arazoa dagoela. Osea, aspaldian badakizu esate... Garai batean ez zuen arazorik eta percepzio bat zen. Percepzioa besterik ezala. Bueno, gutxienez ulertu genuela arazoak mai gainean zeudela eta borondate handia. Eta guk nik baikorra naiz. Azkenean, gainera mundu guztia dago hor eztabaidatzen, aktore guztiak. Eta orduan nik uste dut hortik zer ona atarako dela. Orain arte osakidetzaren inguruan ibili gara, baina ez dugu esan, ez dela esparru hau kexa gehien jasoen dituen alorra. 523 kexekin gizarte inklusioko arloa izan delako, herritarren kexa nagusia edo lanbidek kudeatzen dituen prestazio ekonomikoekin lotuta antza, esango dugu, diru sarrerak bermatzeko errenta edota bizitzeko gutxieneko diru sarreraren inguruan ari garela. Ez dakit, honen inguruko azalpen bat eman aldiguzun, zerk kezkatzen ditu herritarrak zentzu honetan? Bueno, betidanik gizarteratze arloan eta lanbideren prestazioak izan dira kezka gehienak jasotzen ditugunak, ez da? Arlo horietan. Orduan, aurten berri izan da. Zutuneko gorakada izan da, igual ez beste arrote batzutan bezen beste, eguneko 10 hori da. Pasan urtekoarekin konparatuta. Baina oroz, uste dut 116 izan dira. Baina osasun arloa nola gehiegi igo dan, hazkuntza izugarria izan dan, orduan 15 inguru, 14 eta piku, orduan iaia maila berdinean daude. Baina kasu honetan galetzen dizun baita ere, ez dakit zer den alegia prestazioen inguruan, zer den jendeak eskaz ikusten duena, diru sarrera horiek kudeatzerakoan motelegi direla, igual ez direla pertsonen zaurgarritasun maila behar bezala identifikatzen, ez dakit zeri lotuta izaten diren kasu honetan kexak? Bueno, a ber, mota askotako kexak daude. Gure legeak, errenta minimoaren legeak oso komplexua da. Baldintza asko daude eta kontrol asko daude. Orduan, eta horrela izan behar da, diru publikoa denez, ezin zaio edonori eman arrazoirik gabe.
orduan hori kontrolatu egiten da, eta aplikazio horretan, legearen aplikazio horretan, problema asko sortzen dira. Eta ja bidea eginda dago, herritarrek badakite hor arartekoa hor dagoela, eta pozik ez daudenean bakoitzean gure gana datuz. Zen motako arazoak izan diren, esan dizut, mota askotako eta ezberdinatzezunak, gainera legea aldatu zen pasan urtean, ez 22an uste dut izan zala. Lege berria daukagu erregiren legea, eta orduan hor baldintzak zorroztu ziren nola. Baldintzak zorrotz batzuk sartu dira, eta hori kexa asko sortzen ari da. Argi dira. Degarri iruditu zaigu ere tokiko zein lurraldetako administrazio publikoen zerbitzuen funtzionamenduak 276 kexa jaso dituela, lakoatik hasita kexen erdia gutxi gora bera honen jardunarekin dute zer ikusia, baldago errepikatzen den edo ohikoa den gabeziaren bat? Tokiko administrazioarekin ahalmen asko dituzte eta jendearen aurrean daude, hiritarren aurrean daude, eta mota hirigintza, ingurugiroa, eta askotan, errepikatzen dana, askotan izaten da erantzun eza. Hori aipatuko nahiko nuke, bai. Hiritar batek edo zein gauza eskatzen du, edo begiratu nahi du, edo txosten bat, eta erantzunik ez dago. Eta orduan, urrengo pausua da, arartekoaren gana jo. Eta horrelako asko daude. Izaiteke baitere kasu honetan, Imanol Pradalesen eta honen exekutibo berriaren iritxerak, nola baita tenkatu edo nahastu dituela zenbait zerbitzu, galdetzen dut batez ere, hainbat sail aldatu dira. Alegia aurreko legealdian eskumen batzuk zeuden sail batean, orain beste batzuetara mugitu dira, horrek eragin dezake agian, bezakit nola bait, mantxoago edo kexa kopuru hauek pilatzea? Guk ondori hori ez dugu atara. Ez dugu ikusten. Gainera, noiz hasi esan Pradalesen gobernua, pasan urteko erdi ikainan edo inguru horretan. Bai, iraian izendatu eta... Eta pasan urteko kesak gehitu egin dira, igo egin dira, pilo bat, orokorrean. Alegia horretik ere, bazetorrela kaso gorak. Claro, bai, egia da. Baina gauzak ez dira horrela konpontu. Zuk esaten duzu modun. Amaitzeko, lezertua jaunaz, denborarik gabe geratzen ari gara, baina badago beste kontutxo bat megainan jarri nahiko nukena. Hasieran esan dugu, kexa guzti hauek, gure gizartean bizi dugun unearen isla zuzena direla, gauzak azkar aldatzen ari baitira gurean, munduan akaso gehiago. Eta oker ez banago, arartekoaren bulegoan bertan arartekoa erakunde bezala erreformatzeko beharra jarri duzu mai gainean. Zergatik? Gure legea 40 urte dituelako. Zira gutxi. Eta ez da gutxi. Eta euskal gizartea munduarekin aldatu egin dela. Eta orduan eguneratu egin behar dela guk ditugun ahalmenak, guk ditugun tresnak herritarrak defendatzeko. Eta gainera, nazioarteko mailan arakoak egon dira, eta gure legea ez dela bat etortzen arau horiekin. Veneziako printzipioak oso importantia dira mundu osoan eta Europan bereziki. Eta orduan, iruditu zitzaigun beharrezkoa zala eguneratze hori, gainera gure inguruko gu bezalako erakundeak aldaketa asko sortu dituzte, eta gure ustez euskal gizartea beharko luke ararteko hobe bat, egokiago bat, eta independentiago bat. Espero dugu, garai berrietara egokituta dagoen arartekoaren figura hori heltzea, arartekoa, ez zuk esan bezala, beharrezkoa dugulako, akaso gaur inoiz baino gehiago. Manuel Lezertua, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako arartekoa gaur gurean, mila esker, naiz irratia gerturatzeagatik, eta horren arte. Eskerrik asko zuei.